ondorio gero eta latzagoak. Naturan interes pribatuen esku hartze gero eta indartsuagoa. Basakeria horri guztiari aurre egiten dieten aurkako ofentsiba errepresibo gero eta gogorragoa. Gaur egun lurraren defentsan aritzen garenok, hiru oinarri horien bueltan artikulatu behar ditugu gure borrokak. Lehenari dagokionez, 11 dira azken urteetan mediatikoak izan diren gertakariak. Uholde beldurgarriak Europako hainbat herrialdetan, Valentziako hondamenia edota Kaliforniako sute sonatua bera. Bigarrenari dagokionez, erreparatu bertzerik ez dago azken hamarkadetan bultzatu dituzten merkantzien mugimendurako azpiegitura erraldoiak, transizio energetikoaren izenean krisi energetikoari aterabidea emateko saiakerari erantzuten dioten berriztagarrien makroproiektuak, Frantziako agroindustriaren mesedetan ematen ari den uraren lapurreta sistematikoa edo erregimen estraktibista berri baten hasiera transizio energetikoari beharrezkoak zaizkion mineralaren erausterako. Azken oinarri dagokienez, aurreko bi elementu horien kontra antolaturiko militanteen aurkako ofentsibaren adibide gero eta gehiago aurki ditzakegu Frantzia, Alemania, Italia, Espainiar estatuko hainbat aktivisten kasuak, Ipar Euskal Herria edo Arabako kide bati aplikatutako mosalegea. Agerikoa da lurraren defentsaren borrokaen aurkako ofentsiba politiko-judiziala ematen ari dela. Zentzu horretan, ulertu behar da Arostegiako proiektu irrazional horren auka egiteagatik 7 herritarrei ezarritako zigor neurrigabea. Gainera, funtzio argia betetzen du lurraren defentsan aritzen direnen disiplinamendu funtzioa. Aurrekari penal arriskutsua izan daitekeen kasu honek jo puntuan jartzen ditu kapitalaren espantsioaren aurka ari diren mugimendu guztiak. Eta abisu garbi bat eman nahi du. Naturaren txuntxiketaren aurka antolatu ezkero, zigor eredugarriak ordainetan. Egoera honen guztiaren aurrean, interes pribatuek botere politikoa du bere alde. Guk txuntxiketa hori sufritzen dugunon elkartasun antolatu eta bateratua izan behar dugu ofentsiba errepresibo hori aurre egin nahi badiogu. Bide horretan, Euskal Herria biziriketik dei egiten dugu hemen egiten ari den ekintza guztietara bertaratzeko eta lurraren defentsan jarraituko dugu borrokan. Absoluzioa ere eskatzen dugu. Gora lurraren aldeko borrokan.